Gaur goizean egin dute maiatzaren 15-etik 25-era egingo den Euskaraldia Hondarribian aktibatzeko prentsaurrekoa. Xehetasunak, Garoa Lekuonak, Euskara Zinegotziak, Igor Arrietak, Euskaraldiko dinamizatzaileak eta Ander Moronek Euskara Saileko buru berriak eman dituzte. Euskaraldia euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua da. Euskara hizkuntza gutxitua izanik aktibatu beharrian gaudelako. Aktibatu, zaindu, indartu eta are gehiago hizkuntza erabilera kontziente baten beharrean. Euskaraldiko dinamikak antolatzeko batzordea sortuko dute. Bilera otsailaren 4an izango da. Batzorde hori mugarri garrantzitsua izango dela adierazi du Ander Moronek. Eragiletzan aritzeko eta herri mailan kontzientzia astintzeko une edo aukera polita dela Euskaraldia, eta orduan hor mugarri polita edo garrantzitsua izango da hurrengoa otsailaren 4ako Igorrek iragarritako hori. Azkenik, Igor Arrietak Euskaraldiaren helburuak zeintzuk izango diren eta Euskaraldia dinamizatzeko erronka nola hartu duen kontatu dugu. Aurten Euskaraldiaren helburua Hondarribian euskararen erabilera handitzea da, aberastea da. Kontuan izanik azken euskaraldietan egon den parte hartzea eta egon diren ariketak eta esperientzia nahi duguna da pixka bat hori hobetu, gainditu, baina parte hartzea ez baldin bada handiagoa edo helburua da sustatzea euskara, jendeari ikustaraztea kalean euskaraldiaren garrantzia, euskararen erabilera, eta niretzako erronka berezia da, ni txikitatik euskara ikasi dut, baina ez naiz izan inoiz oso euskara zalea baina euskara ez dut esango beti euskara hitz egiten dudala, ez? Orduan erronka honek baita ere erakusten dizein den gure realitatea, nik ez nekien zenba jendea gai zen Hondarribian euskara hitz egiteko, zenba jende hitz egiten zuen, orduan batean errealitate hau aurrez aurre hartu dut, eta irutez eta erronka politia eragitea eta hori saiatu aldatzen, ez? Euskaraz dira, gaitzez hitz, Euskaraldi